Hau, bakaixo, bueno, irutxuloko hitzako lagunek eskatu didate kontatzeko zuei ba zertan ari naizen egun hauetan, eta egia esan oso lanpetuta nabil, ze bueno, badakizue egun hauet... Txoina, segundu bat. Zeizea hor? Venga, pasa etxea mekaguen sos. Zaltzate konturatzen, eh? Ostras, azkenean akatu ingo gaituzue zuen ardura gabekeriarekin, mekaguen... Ba, oso lanpetutan abil jendea etxea bidaltzen, eh? Porque hemen konfinamenduarena badirudi bakarrik batzuek betetzen degula, eta bestek ibiltzen dira hor kalean, eh? Orduan, ba, ni hemen nao nere aportazio txikia egiten, eh? Nere, zea, balkoitikan, ba, vigilatzen. Ez, hombre, txantxa dela, eh? Zuek hola etxeate ibiliko, ez da, espero dut ezetz. Mesedez, eh? Mesedez. Lagundu bizilagunak, baina ez ibili zalatari eta poliziaren lanak egiten, eh? Ba, zertan ari naizen, ba, lagun batekin saiotxo bat egiten YouTuberako, eh? Itzegin genuen naudan hasi zenean, eta esan genuen, ze falta da, zertan aportatu dezakegu guk. Ba, esan genuen, jo, pues, ez dago ia ezer YouTuben. Ba, guazen egitera zerbait, ez? Eta orduan, rekuperatu genuen kanal bat, zarra YouTubekua hor abandonatuta genuela, eta orduan egin dugu saiotxo bat, eh? Mentxe, zuen Android eta iOS dispositibo guztietan izango duzue, YouTubera igo dugulako. Orduan, sartzen zarete YouTuben, ematen diozue gaur gurian, eta hemen arpidetu jartzen duen horretan, bueno, arpidetu edo ez arpidetu. Ze, a ber, nik ulertzen dut, egun hauetan arpidetzan asuntoakin, ze. Kezi Netflixeko arpidetza, kezi HBko arpidetza, kezi HBO, HOB, bueno, dana, irutxuloko itzana, hoi ezin dakendu, eta ez badakazue inin behar da. Ben, karo, arpidetzak, ba, ez gatoz gu orain ere. Bueno, edo egin arpidetza, a ber, azkenen gratis, da, doan. Osa, que sartzen zarete hor, eta ematen diozue arpidetu, eh? Eta kanpaiari ematen badiozue, ba, bideo bat igotzen duen bakoitzean iritsiko zaizuen mezu bat. Eta huixe, ba, arpidetu, edo ez arpidetu, egin nahi dezuena, baino, pakian da honai, pakian utzi eta ez ibili kaleko polizia edo zelatari lanetan, bale? Venga, muxo handi bat! Eta animo guztioi!